herritu aurkezteko, herrituri bultzada emateko eta herrituren oinarriak balioan jartzeko ekitaldira egiten ari gara gaur, Gasteizen. Eta Gasteizko ehun sozialarekin eta herritarreekin batera egiten ari gara. Horixe delako herrituren funtsa. Euskal komunitatea trinkotzea eta zabaltzea. Zer nahi dugu? Herri libre bat. Herritar librez osatutako herri libre bat. Eta gure esku osatzen dugunok ekarpena egin nahi dugu bide horretan herritu ekimenarekin. Zer da herritu? Oinarrian hauxe da. Txartel bat. Norberaren euskal herritartasuna adierazteko txartel bat. Eta Euskal Herriko armarria duen pin bat. Karpeta dotore batean. Eta karpetan herrituren adierazpena. Non gure komunitatearen zutabeak berresten ditugun. Ez dago herritarrik gabe. Eta hain zuzen ere, herritarrak direlako herri honetako altzorrik handiena, herrituren balioak ondo gorpuzten dituzten Gasteizko herritarren eta eragileen taldetxo bat aukeratu dugu omenalditxo bat egiteko eta jakina herrituren txartela emateko. Haien lana eta konpromisoa eskertu nahi dugu gure eskun. Hemen ditugu beraz, Iñaki Kerejazu, Zeledoia. Euskal kultura gure herrian zabaltzeagatik urteetan zehar. Ruben Sánchez, militante euskaltzalea eta sortzailea. Amparo Lazeras, kazetari eta idazlea. Andoni Txasko, martxoak 3ko elkarteko kidea. Miren Arana, etzerateko kidea. Giza eskubideen alde egindako laganagatik. Rosabel Argote, Gasteiz anitzako kidea kulturaniztasunari ahotsa emateagatik. Eta Leire Garai, pilotaria. Bultza dezagun herritu, ezagutarazi dezagun lagun, zenide edo lankiden artean. Eta segi dezagun komunitatea eta herria egiten.